Aurre denboraldia amaitu da eta larun batean benetako lehia hasiko da Realarentzat, prestaketa jada amaitu da Sergio Franciscoren mutilentzat eta gaurkoan balantze orokor txiki bat egin behar dugu, Markel. Hori da, aurre denboraldia jada amaitsu da, lehenengo proba hauek ikusi ditu nola joan diren, orokorrian ikuste sentsazio onak izan direla, kenduta Japoniako partida hori, baina bueno, larun batean Realak bere azkenengo bi partida jokatu zituan, eta egia esan da, bueno, naiz eta sentsazioak oso txarrak ez izan nahiko onak izan, bueno, partida nahiko aspergarriak. Bai, pena bat izan zen, lehenengo partida ezin izan genuela ikusi, inork ez duen ikusi bakarrik bueno, laburpen txiki hori, eta laburpenean egia esan, orain arte aurre denboraldian ikusi duguna ikusi zen ere, ez? Pixka bat vertikalagoa taldea, erasoko aukera nahiko txorekin, ez? Jaurtiketa asko area kanpotik, bueno, zutoinera ere pare bat baloi bidali zituzten, eta bueno, azken finean, sentsazio onak, ez? Bigarren partidan ere, bueno, pixka bat aspergarriagoa izan zen, baina hala ere, pixkat jarraikortasuna ematen orain arte ikusi dugunarekin eta Sergio Francisco bilatzen duenarekin, ez? Hemen puntu batzuk nabarmendu behar ditugu, ze aurre denboraldiko, bueno, alde positiboak ere aterako ditugu, ez? Hori da, gitxe gora bera ikusi genuen goizeko partidan, bueno, Sergio Francisco bere B unitate hori aukeratu zuela, ez? Eta atzaldian, bueno, segurazki amaikakoan egongo diren jokalariak ikusi genitxun. Azteko, bueno, Jose Rodríguezen hobekuntzak ikusi ditugu, ze baloi geldiaren bueno, jokaldi guzti horietan oso ondo atera dira, edo behintzat aurreko demoraldiarekin konparatuz, alderatuz, hobekuntza handia izan da. Bai, hau haienek nabarmendu zuen beste egunean onda baskan eman zuen elkarrizketan, ez soilik baloi geldiko jokaldietan, baizik eta jokaldi normaletan ere, jokoko jokaldietan, Jose Rodríguezek hor men egiten du eta benetan insistitzen du Bai, eh, atzeko jokalariak edo bueno, erasotzaileak ez direnak, aurrelariak sentitzeko, ez? Eta jaurtitzeko porterira, bueno, area ikutzeko, linea de fondora heltzeko eta bueno, hori nahiko berri ona da Realarentzat, ze bai Manolekin agian horixe falta zen eta hemen ikusten dugu bai baloi geldian eta bai jokaldi normaletan ere hobekuntza bat dagoela eta atzeko jokalari horiek benetan aportatzeko heldu direla. hori da, area zapaldu duan beste bat, Oskarson izan da, ze, bueno, aurre denboraldiko pitxitxe izan da, 3 golekin, entxufauta hasiko du denboraldia Oskarsonek, eta, bueno, ikusi dugu Sergio Gomezek ere esker lateral horretan finkotu dala. Segurazki, overbookina ere ukiko dugu esker lateral horretan, ze haien Javi López eta Sergio Gomez daukagu. Ikusiko dugu irudetatik bat aterako dan. Hala ez, gero bestetik, minutu bat ere jokatu duten jokalaren artean, bidazkau. Alde batetik Sadik eta bestetik Zakarian. Sadikentzat albiste txarrak daude, ze Valentziak Danjuma fitxatu du, hortaz Valentziako bueno, aukera hori kanporatu da. Ustot Premierretik Fulham taldiak interesa erakutsi duela, hortaz bueno, ikusiko dugu aste honetan bai ala bai, bueno, gerturatzen den fitxaketa horretan. Bai, esan genezake alde batetik emaitza onak ditugula aurre denboraldian, hiru garaipen, hiru berdinketa porrota bakarra, baina beste aldetik uda hasieran zeuden arazo berdinak dituela Realak orain momentuan, ez? Bretos eta Sergio Francisco apirilan hasi ziren lanean denboraldi berri hau prestatzeko eta dirudienez, bueno, lana egin dute, baina oraindik asko geratzen da egiteko, ze orain momentuan Realak 30 jokalari ditu, fitxak ez daude guztientzat eta irteerak eman behar dira. Zu komentatzen duzu moduan, bueno, aukera gehien irteteko, sadikek dauzka, eta Valentziaren opzio hori niri pertsonalki onena iruditzen zitzaidan, Bai. ze, bueno, ja bertan egon da, ezagutzen dute, nik uste dut denboraldi ona eginez gero, urrengo denboraldian erosi zezaketela, baina Fulham hor sartzen bada eta Premierreko taldea izan da, nik uste dut diru arazorik ez dela egongo, eta 10 milioi mai gainean jartzen badute, nik uste dut salmenta garbia dela, eta bai jokalariak eta bai Realak ondo ikusiko dutela, baina ez da Sadik bakarra, baizik eta hor overbookina lateraletan, bai eskerrean, bai eskuminean, zelai erdian ere baten bat falta da, baina ez dago guztientzat tokia, orduan Realak arazotxoa baditu, alde positiboa gauden nabarmentzen, baina oraindik lan asko geratzen da egiteko. Bai, dirudienez aurreko linea hori jada itxita dau, ez? B unitate horrekin barren ekarrika eta gedez eskuinetik, eta bestetik, bueno, amaikakuan egongo litzateken jokalariek,
Oyarzabal, Oskarson eta Kubo. Gero, larun bat arratsaldeko partidak beste zalantza bat sortu, zigunez, ze ikusi genuen Braiz eta Susitx batera jokatzen berriro, baina eskez aurreko denboraldiko zalantza berdinak usten dizkigute ez. Presio hori faltada edo behintzat lan zikin hori itxia faltada, orduan ikusiko bea Marinek postu hori beteko duan, ala ez. Bai, eta niri gehien harritu zidan gauzetako bat behintzat, izan zen goizean Urko ikusi genuela B unitatearekin, eta arratsaldean Turrientes amaikako posible horrekin, ez? Gorrotxa, minduta dago, uste dut orkatilan mina daukala, eta ez dakigu helduko den edo ez, baina plan B horretan Urko sartu zuen, eta amaikakoan Turrientes pivote moduan. Gainera, Turrientes, Susitx eta Braizekin ez direla gehien defendatzen duten jokalariak, ez? Braiz ikusi dugu orain arte presioan garrantzitsua izan dela, baina ez dira jokalari horiek agresibitatea emango dutenak zela erdian, eta Turrientes are gutxiago, nik uste dut. Orduan, horrek bai usten dizkit zalantza batzuk, eta hor ikusiko dugu nola moldatzen den Sergio Francisco larun batean. Ze esango genuke bestela amaikakoa arratsaldeko partian ikusi genuena izango dela, ez? Bai, bestaldetik Sanseko jokalariek, bai goizian eta bai arratsaldean jokatu zuten, hortaz, agian baten bat lehen taldeko dinamika horretan sartu genezake ez, alde batetik Mikel Rodríguez, Luken Beitia, Ru Pérez, hauetako baten bat agian lehenengo taldean ikusi dezakegu lehenengo jardunaldietan. Jokalari asko eta fitxa gutxi ditxu Realak momentu honetan libre, ze 20 jokalari daude izena eman da ligan, eta 2 fitxaketak kontuan hartu gabe. Hau da, 22 fitxa eta 3 libre. Bai, eta oraindik berez entrenatzaileak aipatu zen moduan fitxaketa bat falta da zela erdian, orduan kendu hor beste fitxa bat, eta hemen pentsatuko dugu, adibidez Marin bezalako jokalari batek Sanseko fitxa izango duela, ze adin kontuarengatik oraindik Sanseko fitxa izan dezake eta lehenengo taldean jokatu arazorik gabe, eta Jon Martinek berdina, baina hala ere bota bileku geratzen direla eta ez dagoela guztientzat tokia. Bai, Goti, Gorrotxa, Urko, Karrika, hauetako 2 lekurik gabe geratuko dira, eta, segurunik, apusturen bat egin beharko banu, ez dakit, bai, Gorrotxa edo Karrika izango litzateken, ze Urkoren kontua oraindik ez dago guztiz argituta, baina hala eta guztiz ere, nik uste fitxaren bat duten jokaren artean, irteeraren bat eman beharko dela. Bai, hemen ez gaude esaten Gorrotxa irten egingo dela, baizik eta ez dakigu nola izango den zenbakien kontua, ez? Bai. Ze hor adin kontua ere garrantzitsua da, eta orduan adibidez Urkok ezin du beko fitxa izan eta gero lehenengo taldearekin jokatu, adinak ez direlako ematen, eta horrelako Gero- gauzak, ez da arazorik egongo, baina irteerak eman behar dira, Hori eta da. hor lekua libratu behar da. Bai, dakago Odriozolaren kontua, Javi Lopezen kontua, Bekerren kontua, jokalari hauek fitxa dakate, Zakarianek ere lehen taldeko fitxa du. Orduan, jokalari hauetako baten bat irten beharko da, aipatu dituen jokalariak bere fitxa eukitzeko. Hori da. Hau esan da, nahi badozu, gure datorren denboraldiko aurreikuspenak emango ditu, gure porrak, ingo dugu MVP, Pichichi, Revelazioa, Decepzioa, gero, fitxaketa honena, hau da, fitxaketa edo bai aurten inkorporatu dien jokalariak, eta gero gure ligako postua eta kopa. Vale, nahi baduzu MVP-arekin hasi gaitezke, hau da, denboraldiko jokalari onena izango dena, eta nik konfiantzazko bat jarri dut, Take Kubo, nik uste da horre denboraldiko sentsazioak onak direla, eta denboraldian garrantzitsua izan daitekeela, gainera erasoan hobetuko dugula, uste dut. Nik betiko bat jarri dut postu honetan, eta Oyarzabal izan da, egisa da bere aurreko denboraldiak oso onak izan direla, eta behintzat, jokalari erregularrena dala realian, orduan ikuste hildo beretik jarraituko duela urten, eta MVP hori eramango duela. Vale, goleatzaile moduan, agian berdina jarri dugu, ze Bai. sentsazioak orain arte onak izan Onak dira, izan dira. eta uste dugu indartu daitezkela bere indarguneak, ez? Horri Oskarson. Hori da, Bai. hori da. Alde batetik ikusiko, aurten minutu gehiago edukiko ditugula, horrekin hasiko da, Bai. hortaz, konfiantza maila asko handituko du, eta espero dugu Realaren joku vertikal berri honekin aukera gehiago izatia, eta batez ere, baloi gehiago barrura sartzia. Bai, pasan urtean 7 gol izan ziren 1000 minutuetan, Bai. agian,
eta horregia nahiko esaten du. Gero, revelazio moduan, nik Gorrotxa jarri dut, revelazioa, bigarren mailan ikusi dugu nola jokatu duen, eta orain lehenengo mailan falta zaigu ikustea, baina nik uste dut sentsazioak ikusita, aurre denboraldian utzi dizkienak, nik uste dut ondo joango dela eta maila emango duela. Eta nik nire partetik Jon Martin jarri dut, bere lehenengo denboraldia izango da, 11akuan hasita. Orduan, nik uste bai Zubeldia, bai Txaletatzar eta bai Patxeko aurreratuko dituela, eta benetan datozen denboralditarako jokalari oso garrantzitsua bihurtuko dela. Vale, orain zail bat, decepzioa. Nik uste dut hau agian aukeratzeko zailena dela, ze ez zaigu Bai. gustatzen esatean nor arituko den gaizki, nik Luka Suzic jarri dut. Eta hori zergatik? Ez dakit, bueno, esperantza daukat, uste dut jokalari ona dela eta pasaren urtean, bueno, momentu batzuetan, ez, erakutsi zuen nolako jokalaria izan daiteke hemendik urte batzutara, baina bat aukeratzekoaz Luka Suzic aukeratuko dut. Decepzio Vale. moduan, Nik espero dut eta kontra gaferako jarri dut izen hau, take kubo, espero dut ez izatea, baina benetan aurrian dauan lehiakortasun guztixa ikusita, nik uste ez duela pauso aurre hori emango, eta Gedesek postuak kenduko diola, lehenengo jardunaldietan, nik uste baietz. Bai, ikusiko dugu Gedesek eskuminetik edo eskerretik jokatzen Bai. duen, baina nik uste dut bi bandatara Hori moldatu beste daitekeela, eta zalantzetakoa da, hori bai. eta hori ondo etorri altzaio portugesari. Ondoren, fitxaketa honena. Ba, nik portugesa jarri dut, Gedes jarri dut, oraindik ez dauzkagu fitxaketa guztiak edo behintzat hori uste dugu, orduan Txaletatzar eta Gedesen artean nik Gedesekin geratuko naiz oraindik. Eta nire kasuan inkorporazionena bezala, Xonek bere revelazio bezala, nik hontan jarri dut Jon Gorrotxategi. Seguruenik, Realeko bizkarrezun horren muin bihurtuko da, eta oso garrantzitsua izango da urten. Ze ikusi dugu, adibidez larun batean falta izan zala ez, eta Realak zelaierdi hori galdu egin zuela. Bai, Ligako postua. Hori da, egia esan nahiko ondo egin duzu hor jartzen, zen nik ere Jon Martin agian jarri beharko nuke revelazio moduan, baina bueno, hemen desberdintasunak ikusten dira, ez? Orduan, Bai. orain gazen ligako postuarekin eta kopako postuarekin edo kopako lehiaketarekin. Nik ligako postuan Reala 6. jarri dut, hau da Europa Ligera sartuko dela. Nik uste dut pasaden urteko marka hobetuko dugula eta ea ematen digun Europara sartzeko, nik uste dut baietz. Bai, azteko, bi konpetizio bakarri jokatuko ditugu aurten. Orduan, alde horretatik nik uste zertxo gehiago eskau bihar diogula Realari, eta minimonik ere 6. postua eskatzen dut. Eta errege kopan, zuk? Nik final laurdenetan jausiko dela Reala. Egia esan Imanolen Realeko etapa horretan oso ondo aritu gara kopan, kopa bat irabaziz eta gero final erdietara ere behin baino gehiagotan helduz, baina nik uste du Sergio Franciscoren lehenengo denboraldi honetan Reala final laurdenetara iritsiko da, espero ezetz eta espero gehiagora iristea eta denok Sevillara joatea, baina final laurdenetan utziko dut momentuz zuk. Nik nire kasuan aurreko marka hori errepikatzea eskatzen dut, ze, lehen aipatuan bezala, bi konpetizio bakarri ditugu, jokalari asko, nik uste aurten fitxatu eta ekarri ditun jokalariak kapaz direla bi konpetizio hauetan ondo ibiltzeko, karga ere garrantzitsua izango da, ze ez dakigu nola arituko den Sergio Francisco, baina momentuz badirudi karga txikiagoa izango dela ez. Orduan, espero dugu final erdietara iristia, eta zergatik ez, zuk esan dozun bezala, Sevillara. Bai, bueltatu beharko gara denboraldi amaieran predikzio honetara, aurreikuspen honetara, ze, notizia onak edo txarrak izan ditzakegu, baina horretxetara gatoz, gaur gure porra botatzera, eta ondoren gertatzen dena, ikusiko dugu egia den, edo ez, orduan, urrengoko bideoa jada ligakoa izango da, denboraldia hasten da, denboraldi berri bat, gure bigarrena bideoak egiten, orduan, adi egongo gara edo zer gertatzen bada edo zein fitxaketa, baina jada ligako gogoa daukagu. Hori da, astelenetan eta ostegunetan bideo egoko dugu, baita ere podcasta bai Spotifyera eta iVooxera, orduan hemendik animatzen zaituztegu guri jarraitzera eta aldez aurretik eskerrak ematera, ze benetan uda honetan
zuek hor egon zaretela, igarri dou, zifrak asko igo dira, orduan, ba, gure partetik eskerrik asko alde horretatik. Hori da.